Kaixo, justo deitu dozte konfirmatzeko, noiz izango dan nire lehengo kontzertu propixua. Apiriak 4, 7. Eta nun eta Eibarkoko liseuan. Ezin dozin ez du hondiok. Hori bai, gauza asko pentsatu behar ditugu, Kriston showa eman behar duguta. Argi dakat, ode taldeko Jan eta Garazi, zerbait abestera etorri behar dirala, bai edo bai. Eta norbaitek lagundu beharko zoztan pianoakin, ez? Elena Martin. Ezin da beste inor izan, seguro animatzen dara. Eta eszenatokia betetzeko norbaitek dantzen beharko zeban, ez? Igual Junetan Agirreri laguntza eskatu aldetzet. Eta estandako norbait badator ja kristona. Joder, badakat, Leila. Txispa hori dakan norbait bia dugu eta bera da. Eta repertorio aldetik, un poco de todo, no? Baladatxo batzuk bai, baina dantzin beko dugu, ez? Apirilak 4, atea irekiz.